Bai, oin aste bat dator 9 puntu jokoan ditugunak, eta bueno, lehenengo partidua Hueskaren kontra da, galtzetik gatoz, hori ere beti garrantzitsua da, jakiteko edo sentitzeko behar hori daukagula, irabazteko behar hori, eta bueno, gogoz gaude, egia da taldeak oso ondo entrenatu duela aste hontan, beti egiten duen bezala, baina, bueno, uste dute oso batuta gaudela, oso galdu ondoren beti izaten da aste zaila, baina nire ustez azkar eman diogu buelta, eta baikor gaude biharko partiduari begira ez. Huesca, aurkari taula erdian dagoena, baino talde gogorra. Bai, batez ere defentsa aldetik eta bueno, oso gol gutxi jasotzen dituena, uste dut 10 aldiz utzi duela porteria hutzean, eta hori asko da, oso zaila da gola egitea, eta oso batuta jokatzen dute, eta gero, bueno, azkenengo partidutan bezala, Ipuruan jokatu ditugun partiduak beti antzekoak izan dira, taldeak nahiko atzean datoz, sartzera, ez daukagu lekurik jokatzeko, eta badakigu ze partidu mota espero dugun, eta ze gauza egin behar ditugun, ere landu ditugu, jakinda ze talde mota datozen, ez orain bakarrik, baizik eta gero Burgos eukiko dugu, Oviedo ere bai, 3 talde horiek antzera jokatzen dute, eta hori ere jakin behar da, eta nola aurre egin talde horiei ez. Azkeneko partiduetan kostaiten egin zaizue bat emaitza lortzea, 3 partidu urte osoan berdin dituzu etxean, eta 3 horiek azkeneko 4etatik izan dira. Argi dagoena da, zerbait aldatu beharrean zaudetela, edo jokatzen ari zareten bezala ematen du. Bai, bueno, askotan gehiago begiratzen diogu, partiduetan gaude hemen emaitzak eskuratzeko eta irabazteko, baina, bueno, ondo jokatzen dozunean edo gauzak ondo egiten dituzunean beti egongo zara gertuago irabaztetik, ez? Hor ez nago oso arduratuta, uste dut azkenengo partidutan ez dugula maila txarrik eman, Las Palmas, Alavés, lehengo egunean gauza asko egin genituen ondo, logikoki hemen irabazteko gaude, eta hobetu beharra dago, hori argi dago, garaipen gehiago eskuratzeko, hori da gure helburua, eta ez gaude pozik horregaitik. Azkenengo jardunalditan ez dugulako partidurik irabazi, eta behar hori sentitzen dugu, erantzukizun hori ere badaukagu, baina egia da bidean egin behar diren gauzak bagabiltzala egiten, eta ez daukagula itxura txarrik, ez? Baina egia da, zehose falta zaigula partidu horiek irabazteko, eta hortan hobetu behar dugu, ez? Talde ezberdina dela, baina iaz adibidez Oviedorekin asko sofritu zenuten. 4 puntu atera zen dituzten, baina oso landuak izan ziren 4 puntu horiek. Bai, hola da. Nire ustez Ipuruan azkenengo minutuan irabazi genduen, 10ekin geundela egia da. Eta lehenengo zatia, eurak askoz gehiago izan ziren, uste dut pasadan urtean egin genuen lehenengo zatirik txarrena izan zela, batez ere eurak oso gainetik egon zirelako, ez? Gero egia da bigarren zatian buelta eman geniola. Baina, bai, espero dugu partidu zaila, ikusita Hueskak nola jokatzen duen, nola defenditzen duen, ze ordenekin egiten duen, nola dagoen duen antolatuta, eta gero, bueno, azkenean talde guztiak bezala, ez? Ikusten dozunean, aulkitik ere ateratzen dira, gero Gerard Valentin, Carrillo, ez dakit, oso plantilla ona bebai, eta respetua diogu, danoi bezala, baina konfiantza handia daukat nire jokalariengan, konfiantza handia, oso ondo ikusten ditudalako entrenatzen egunero, eta bihar, saiatuko gara irabazten, eta ni baikor naz, ez, ikusita taldea. Partidu honetan bereziki garrantzitsua da jokalariei argi ustea luzea izan daitekeela. Presaka jokatzea batzutan, egoera honetan argi dago emaitza lortu nahi duzu, lehenbailen berriro garaipenera itzuli nahi duzu, argi dago ez dela lehenengo minutuan etorri leke, baina baita ere 90ean utxean jutea. Esan edo, buru hotz eta presaka ez egintzea garrantzitsua izan. Bai, asko hitz egin dugu aste hontan horri buruz, ez bakarrik partidu hontan, baizik eta Burgos, Oviedo, urrengo 3 partidutan gugara talde bat ritmo handian jokatzen dugula, gustatzen zaigula
ritmoan jokatzea, erasokor aritzea, baloia askar mugitzea, eta baloia batez ere jokoan egotea, ez? Eta jokatuko dugu talde batzuen kontra, justo kontrakoa nahi dutena, ez? Gutxi jokatzea, ritmo oso geldoan jokatzea, partiduak ritmorik ez eukitzea, eta bueno, badakigu, eta hori ondo egiten dute, arerioek, eta gu saiatu behar gara kontrakoa egiten, partiduak abiadura pixkat hartu dezan, bai, ez? Eta oso garrantzitsua asmatzea, ate aurrean. Partidu hauek nahiko orekatuak izango direla espero daiteke emaitzari dagokionez. Bai, hobekuntza batez ere etxean hor dator, ez? Hortik dator, ez? Nire ustez etxean beti izan gara gehiago, eta aurrekoan liderraren kontra jokatu gendun bai, eta ikusi gendun, bigarren zatian liderra ezin izan zen zelai erditik pasatu ere ez, baina egia da, ez dugula gol gehiagirik sartu, azkenengo jardunalditan, eta aukera garbiagoak egin behar dira, eta erabaki hobeak hartu azkenengo laurden horretan, golak sartzeko, ez? Hori uste dut etxean daukagula hobetzeko, ailegatzen garenean erdirak eta hobea izatea, azkenengo erabakiak ditugunak pixkat garbiagoak izatea, ez? Garbitasun hori falta zaigu erasoan, eta ia lortzen dugun bihar, edo aurkitzen dugun. Bederatzi puntu aste batean, zelkerpenari begiratu, bigarren postutik lau puntura, zortzigarrenetik laugarrenera puntu bakarrean. Hemen puntu guztiek ikeragarrizko garrantzia dute, eta aste hau bederatzikoan eguna otola dator. Bai, aurrekoan 3 partidu egon zirenean 7 atera genituen, 9tik, eta ilusio handiz egiten diogu aste honi, badakigulako oso garrantzitsua dela aste hau pixkat markatuko duelako etorkizuna bai, eta nora begira zauden, eta orduan, lehenengo partidua da garrantzitsuena, Hueskarena, gero etorriko dira besteak, eta, ia ondo hasten dugun astea, eta garaipen batekin, eta horrek emango liguke konfiantza handia, hurrengo 2 partiduei aurre egiteko, ez.